Taldi berian kontatu behar diguk, Elitxu, nundikan atea da, nola sortu ditu parrilla haue. Basegia, zuen aitonak zerikusia handia dakala, baina nola hasi guan hau dana? Bueno, hau dana hasi izan, hori, zuk esan desun bezala gure aitonakin, behar lagun bazakan oso parrillero salia, Katxina restaurantekoa. Vale. Eta, bueno, gu lehen komentatu dugu, parrillan da, hola, familia giruan, da, azte buruan behin, ite bazu, ondo dago eta festa girua da, baina restaurante bat dakanak, egunero, eguerdi, gau, bertan, parrillakin, azkenean, bero horrekin eta asko sufritzeu, takiak, eta gehiago, hemen ohitura dago, parrillak kanpoan jartzeko, baina barrualdeo, parrillak barruan, restaurante barruan doaz. Orduan, zauztarrantzako dindezu hau gehiago, no? Getaian parrillana kanpoan, zauztan barruan zaudek. Getaian kanpoan ez da, Eta orduan, beste lagun honek, bai beak eta beste batzuk ikusi eta osasun arazoak zezkaela, eta hori azkenean minbizia eta hori, aitona pixkat inventorea asmatzaile deun horrekin, bere lagunai nahi izan zion parrilla itxi batzuk. Pixkat itxi eta pixkat lagundu osasun aldia hobetzeko. Galdera botakoan, main bizia esan dekena zeuan, gehiokiagatikan, berotasunagatikan, bazekiat guk sukaldarik, esate dut beti leno, okerro biltzeituan, fertilidadia galdu iteziela sukaldari askok beti hemen bero asko zitxola inguru hontan, eta arazoak gote dituala. Imaginatu parrillan, ordon. Parrillakoak azkenean eukitzen du tripaldia, dana bero-bero, temperatura oso handian, eta atzeko aldetik zeotza o lo que sea. Da orduan, kontraste handia dago bai alde batetik bestea. Eta aparte, erretzaileak azkenean kia tragatzen bezala eta horren minbizia sortzen bezala, kia parrillan sortzen denare, azkenean berdin barroa da. Oiek, eta gaina hemen sekauna, parrilla irikila, baina zuen aitona, eta bueno, gu baserdin sekauna, dek itxilla, eta horrekin hasituan historio horregatik anortu, ezta? Piskat elitxun historioa da, parrilla itxillak, parrilleruan osasun aldea behitzen, ergonomia, eta piskat ona, historio ona. Basekiare bai, hor inventatu zin, txipiroia garbitzeko makina, ezta? Hor ibiliguan, aurre eta atze, eta zenbat, hori martxan alda hori bai. Bueno, haika, pixkanaka hori ere bai pixkat buelta batzuk ematen, da, oandekan proiektu hasiera da, baina bai. Haika baita ere pixkanaka bueltaka. Eta aitona zer ikutu gehien emateizkikena, o guain zuek sartu zeate hor dare bai laguntze jo zue, o beha inventoria hemen? Inventoria, aitona. Aitona, izena nola sekak aitonak? Josemari. Opa, Josemari, azkue, ona. Guri, hola, gauza honak ematen, ez da, langiliei. Familiko bigarren inventorea sortuek. Bai? Naia, haide gaure pixkanak arrola hartzen. Vale, zerrakak esku hartian baldakazu gauza berrikane bai. Ez, nik aitona pixka laguntze dut, bere zeak jarraitzen, ni sukaldian ez dakit asko, eta parrian de kutxi, baina ni gehiago naiz, hori, marrazkiak eta horrelako, hobekuntzak parria eta horrelako gauzak.